komunikabidea Euskal Herritarrak ardatz dituen komunikabidea da. Guretzat, gure hartzaileak 7 probintzia hoietako eta diasporako herritarrak dira. Ongi sendatu gabeko hainbat zauri dituen herri bat, erresistentzia eta borroka tradizioak Euskal Herri herrialdi berezi eratu duten herritarrak. Egiazko kontakizuna beti hobea izan nahi duen herrialde batentzat egiten dugu, eta printzipio gidari bat ambizio duena, eskubide guztiak pertsona guztientzat. Ezin ditugu presoak gogoratu gabe utzi. Gure lehen egunean duela 25 urte bezala, sinisten degulako posible dela presorik gabeko herri batean bizitzea. Bukatzeko eskerrak eman nahi ditugu. Ezer baino lehen sortu gintuen eta onaino iristen lagundu digun komunitateari, gure lantaldeari. Duela hamarkada batetik arpidedunak dira gure funtsa. Eta hoiei eskerrak eman nahi dizkiet, arpide hoiek berritu dutelako komunikabide honekin duela 25 urte egin zuten kontrato berritu dutelako. Munduan zer gertatzen den, jakin nahi duen jendea dagoen bitartean, beti egongo da misio hori hartzen duen beste jende bat. Eta zentzurretak egongo dira kazetaritza nahi duten pertsonak eta kazetari izan nahi duten lantaldeak. Zer den galdetzen diotenean, norbaitek euskalduna edo euskal herritarra dela esaten jarraitzen duen bitartean, gurea bezalako komunikabideen beharra egongo da. Gurea bezalako enpresak dituen herrialde bat beti izango da herrialde hobea. Eskerrik asko eta on egin.